Gu Aitor Llano eta Unai Fernandez gara, eta hau izango da gure IBL lanaren aurkezpena. Gure IBL lanaren oinarria abi metodologian oinarrituta dago, bertan ikerketan oinarritutako ikaskuntza zerikusi handia dauka lan honetan, eta horretarako hainbat esperimentu aurkeztuko dugu, hain zuzen 4.5 eta 4.6. Nagusiki zerikusi handia daukate disoluzioekin. Abi metodologia erlazio handia dauka ikerketan oinarritutako ikaskuntzarekin, bertan ikasleek esperimentazioa lortzen dute esperimentuak eginez. Gure kasuan, disoluzioarekin zerikusi handia daukanez lan hau, jakin behar dugu disoluzio batean erabiltzen diren osagaiak ezin dira begi hutsez bereizi. Hortaz, hau izango da gure lanaren aurkezpena, eta orain jarraituko dugu esperimentuak egiten. Kaixo, Aitor Llano eta Unai Fernandez gara, eta jarraian 4.5 esperimentua egingo dugu. Esperimentu honetan, ea temperaturak gasaren disolbagarritasunen eragina duen ikusiko dugu. Horretarako, ura gasarekin, ur normala eta 4 edalontzi ditugu. Horietako 2 edalontzietan ura gasarekin isuriko dugu eta beste 2etan ura. Kasu honetan, edalontziaren edukera osoa 200 mililitro dira, eta herena gutxi gora bera hartzeko eta hemendik abiatzeko 75 mililitro erabiliko ditugu. Horretarako lehenengo ura berotu gabe botako dugu, ja prestatuta izateko. Erakutsi. Lehenengo erantzia hau izango da. Erakutsi kantitatea. Ur hau kristalezko edalontzi batean berotuko dugu. Esperimentuarekin jarraitzeko, ura gasarekin bere 2 edalontzietan botako dugu. Ikusten ditugu gasaren burbuilak hor. Eta beste edalontzia. Kantitate berdina. Eta orain, ura berotzen den bitartean, pizkatxo bat itxarongo dugu. Jada, ura berotu egin da. Eta bere edalontzian botako dugu. Bi edalontzei buelta emango diogu ea zer gertatzen den ikusteko, eta etiketa hauek kenduko ditugu. Hemen ezkerrean ur beroa dago eta eskuinean ur normala, berotu gabe. Ur beroa duen edalontzia hau da. Ikusten dugunez,
Urberoa dagoen edalontzian burbuilak disolbatu egiten ari dira eta ur normal edo temperatura normalen dagoen ura ez da ezer gertatzen ari. Hemendik beste ikuspuntu batetik ikusten badugu, ikusten dugu eskerrean burbuil gehiago ateratzen direla eta eskuinean ez dela ia ezer gertatzen. Bigarren esperimentua egiteko 4.6 izango da, eta haren izenburua hurrengoa da. Nola egin daiteke mantentzen duen limoizko freskagarri bat ahalik eta karbonatazio gehienarekin. Esperimentua egiteko 3 zati egongo dira. Lehenengo zatian erabiliko ditugun gauzak izango da azukrea, emanein bat, limpiapipak, eta edalontzi batean, edalontzi horren laurden batean ura gasarekin. Hortaz, prozesu honen lehenengo zatian, edalontziaren laurden bat botako dugu bere edalontzian. Edalontziaren laurden bait, 50 mililitro dira. Ikusten dugu moduan. Orain, azukre pixka bat botako dugu. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Ikusten dugunez burbuil gehiago ateratzen dira. Orain, emanen bat bota behar dugu. Txarango dugu pizka bat. Ikusten dugunez. Pizkanaka kolorea galtzen hasten da. Eta azkenik, limpiapipaz zati bat botako dugu. Ura laranja kolorea hartzen ari da.
Eta bueno, hau izango zen lehenengo zatia. Bale, esperimentu honen bigarren zatian erabiliko ditugun gauzak izango da berriro ura gasarekin, hain zuzen edalontxearen laurden bat, gero azukrea, limoi zukua, bertan dagoela, eta guztia disolbatzeko koilara bat. Esperimentua hasteko, edalontxearen laurden bat botako dugu, hain zuzen 50 mililitro, gero limoi zuku koilara bat, bertan dagoela, orain disolbatzeko koiarekin emango diogu. Igual pizka bat gehiago bota, Eta azkenik, azukre koilara bat botako dugu. Ikusten dugunez, ura gasarekin, limoiarekin nahaztean eta azukrearekin nahaztean erreakzio egiten du eta burbuilak edalontxearen goialdean geratzen dira. Lehenengoarekin konparatuta, burbui gehiago daude beheko zatian. Eta hau izango zen bigarren zatia. Hirugarren zatia egiteko, erabiliko dugu ura gasarekin berriro, hain zuzen edalontxearen laurden bat, gero azukrea, limoi zukua eta koilara. Egingo dugun lehenengo gauza izango da azukre koilara bat bota edalontxi batean, eta edalontxi berdinean botako dugu limoi zuku koilarakada bat. Koilara txikia denez, eta orain pizka bat.
Pixka bat gehiago botako dugu, bestela ezingo dugu azukrea ondo disolbatu. Horrela hobeto. Vale, eta beste edalontzian, haren laurdena betoko dugu, ura gasarekin. Laurdena berriro berdina da, 50 mililitro. Eta edalontzi horretan, beste edalontziaren likidorekin beteko dugu. Eta horrela geratuko ziren prozeduraren 3 edalontziak. Jarraian gure esperimentuetatik ateratako ondorioak komentatuko dizuegu. Dakizu honez gure esperimentuak disoluzioekin du zerikusia eta oraintxe ondorio buruz hitz egingo dugu. Lehenengo esperimentuan uraren temperatura dela eta ura berotzean eta ur karbonizatuarekin jartzean honen burbuilak askoz azkarrago disolbatu egin dira. Hau da, esan dezakegu temperaturak eragina duela ur karbonizatuaren disoluzioan edo disolbazio prozesu horretan. Horrez gain, ur edalontzi hori, bero azuken edalontzi hori, temperatura handien eraginez, enpainatu egin da. Bigarren esperimentuan, lehenengo zatian ikusi dugu eman-ema botatzean eman-ema bere masa dela eta beheruntz joan dela, eta minutu batzuk pasata eman-emaren kolorantea desagertu egin dela. Hau da, edalontzia eman-emaren kolorea hartu du. Pipe cleanerra botatzean bere masa dela eta hau gainazalean geratu da eta ez da ondora joan. Bigarren esperimentuan ikusi dugu nola burbuilak goialdean geratu diren erreakzioa egiten. Eta azkenengo esperimentuan ordez burbuilak limoizukua ur karbonizatuarekin nahaztean burbuilak edalontzi osotik geratu dira. Beraz, hau izango litzateke gure esperimentuaren ondorioak eta espero dugu disoluzioi buruz pixka bat gehiago jakitea modu praktiko honetan.